Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcasta hau egiten dugu Saioa Gabikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, Igerilaria. Egilea, John Cheever. Sarreraren egilea eta itzultzailea, Jasone Larrinaga. John Cheever, 1912an jaio zen Quincy, Massachusettsen, eta amarekin eta Fred anaiarekin bizi izan zen, aitak abandonatu egin baitzituen, zeukan diru guztia galdu ondoren. 1951an, Mary Winternitzekin ezkondu zen, eta 3 ume izan zituzten. Bigarren umea jaio ondoren, Cheever eta bere familia New Yorketik Westchester auzora joan ziren, eta han aurkitu zuen paisaia lan askotan erabili zuen. Bertan hasi zen gehiegi edaten, eta arazo horrek urte askoan tormentatu zuen. Ez da harritzekoa, alkohola bere fikzio lan gehienetan agertzea. 1975an, errehabilitaziora joan zen, eta alkohola edateari utzi zion. John Cheever, 1982an hiltzen, minbiziak jota, 70 urte zeuzkanean. Gaur irakurriko dugun The Swimmer edo Igerilaria, Cheeverren istorio laburrik onenetako bat dela diote kritikoek. 1978an, Frank Perry zuzendariak film bat egin zuen, Burt Lancaster protagonista zelarik. Udako igande arratsalde batean, Neddy eta Lucinda Merrill eta Helen eta Donald Westerhazy azken horien igerilekuaren ondoan daude eserita, biharamunaz kexatzen. Hala ere, denak ari dira edaten. Neddy gazte eta indartsu sentitzen da. Etxera joateko, konderriko igerilekuetan igeri egitea erabakitzen du. Aurretik dauzkan igerilekuetaz eta bere zain dauden lagunetaz pentsatzen du. Neddy Merrillek familia perfektua, gizarte maila altua, etxe ederra eta arazo gutxi dauzka. Lagun asko dauzka, eta mundu privilegiatu honetan daukan posizioari esker, igerileku batetik bestera joan daiteke, gonbidapenik gabe, ziur baitago ondo etorria izango dela. Gauza zatarrik badago Neddyren munduan, ez ikusiarena egiten du. Ez da gizon gaiztoa, ez horixe, baina ez du bizitzaren alde desatsegina ikusi nahi, eta horixe izango da, azkenean, bere galbidea. Igerilaria. Egilea, John Cheever. Itzultzailea, Jasone Larrinaga.
Udako domeka tipiko bat zen. Mundu guztia eseri eta esaten duenean, gehiegi edan nuen Bart. Entzun zenezakeen, elizatik ateratzen zirenek horixe xuxurlatzen. Entzun zenezakeen apaizaren beraren espainetan, sotanarekin borrokan ari zela arropategian. Entzun zenezakeen golf zelaietan eta tenis kantxetan. Entzun zenezakeen erreserba naturalean, non odu bontaldeko buruak biharamun itzela zeukan. Gehiegi dan nuen, esan zuen Donald Westerheizek. Denok edan genuen gehiegi, esan zuen Lucinda Merrilek. Ardoa izango zen, esan zuen Helen Westerheizek. Ardo gorri gehiegi edan nuen. Hori, Westerheizitarren igerilekuaren ertzean zen. Burdina eduki handia zeukan putzu artesiar batek hornitzen zuen igerilekua, eta berde argia zen. Egun ederra zen. Mendebaldean, kumulo odeien multzo handi bat zegoen. Distantziatik, gerturatzen ari den itsasontzi baten brankatik, ikusten den hiri baten hain antzekoa, ezen izena ere izan zezakeen. Lisboa, Hackensack. Eguzkiak berotu egiten zuen. Neddy Merrill urberdearen ondoan eseri zen. Esku bat uretan, baso bat ginebra bestean. Gizon lerdena zen, bazirudien gaztaroko lerdentasun berezia zeukala. Eta gaztea izan ez arren, goiz hartan barandaren gainean irristekin zuen bera jaisteko eta sarrerako mahai gaineko brontzesko Afroditari ipurdiko bat eman zion. Eta gero, jangelatik zetorren kafe usainerantz joan zen. Udako egun batekin aldera zitekeen gizonura. Batez ere, eguneko azken orduekin. Eta tenis erraketarik edo marinel poltsarik espazeukan ere, ematen zuen irudia benetan gaztearena, kirolarena eta eguraldi barearena zen. Igerian ibili zen eta orain arnaz estua eta sakona zeukan, bere birikekin une horretako osagai guztiak, eguzkiaren berotasuna, bere plazeraren intentsitatea, irentzi balitzake bezala. Bazirudien, dena isurtzen zela bere bularrean. Bere etxea, Bolet Parken zegoen, 8.000 hegoaldera. Bertan egongo ziren bere lau alaba politak, bazkaltzen eta agian tenisean jokatzen. Orduan otu zitzaion, hego mendebalderantz eginez uretatik heldu zitekela etxera. Ez zuen sentitzen bere bizitzak giltzaperatzen zuenik, eta ohar horretan hartu zuen atsegina, ezin zen azaldu iradokitzen zuen iesarekin. Bazirudien kartografo baten begiekin ikusten zuela igerilekuen lerro ura. Konderrian zehar okertzen zen ia lurraspiko korronte ura. Aurkikuntza bat egin zuen, geografia modernorako ekarpena. Korronteari, Lucinda izena ipiniko zion, emaztea bezala. Etzen txantxazalea eta etzen inosoa, baina originala eta ausarta zen, eta bera figura entzutetzua zelako ideia lauso eta apala zeukan. Eguna ederra zen, eta iruditu zitzaion, igerik eta luze batek edertasunura handitu eta ospatu zezakeela. Sorbalden gainean zintzilik zeukan jartzea kendu eta uretan sartu zen. Mespretxu ulergaitza sentitzen zuen igerilekoetan salto egiten ez zuten gizonengatik. Cross sakarrean egiten zuen igeri,
Besakada bakoitzean edo 4 besakadaz behin arnasa hartuz, eta bere buruaren leku sakonen batean, 1, 2, 1, 2, kontatuz, zangoen oldarrarekin batera. Etzen distantzia luzetarako besakada erabilgarria, baina igeriketa etxekotu zenean, kirol hori zenbait ohituraz bete zen, eta munduaren alde honetan, krola ohitura zen. Ur berde argiak norbera besarkatzea eta sostengatzea, etzen antza denez, egoera naturalera itzultzea bezain atsegingarria, eta nahiago izango zukeen bainu jantzi barik igerian egitea, baina hori ezinezkoa zen, bere proiektua kontuan hartuta. Beste aldeko ertzera igo eta irten zuen. Ez zuen inoiz eskailera erabiltzen, eta zoropilean abiatu zen. Luzindak nora zijoan galdetu zionean, etxeraino igeri egingo zuela esan zion. Gida modura zeuzkan mapa eta plano bakarrak, gogoan zeuzkan, edo irudizkoak ziren, baina aski argiak ziren. Lehenengo zeuden Grahamdarrak, Hammertarrak, Liartarrak, Hollandtarrak eta Crosskuptarrak. Dietmar kalea gurutzatuko zuen bankertarren etxera joateko, eta gero, bidearen zati labur bat oinez egin ondoren, Levitarrak, Welchertarrak eta Lancasterreko igerileku publikoa. Gero, Hallorandarrak, Sashtarrak, Biswangertarrak, Shirley Adams, Jill Martindarrak eta Clydetarrak. Eguna ederra zen, eta urez hain eskuzabal ornitutako mundu batean bizitzeak, bihozberatasuna onginaia zirudien. Bere bihotza asaldatuta zegoen eta belarretan egin zuen lasterka. Etxera ezoiko bidetik joateak, erromesa izatearen sentsazioa eman zion. Esploratzailea, patua zeukan gizona, eta bazekien lagunak aurkituko zituela bide osoan. Lagunek beteko zituzten Luzinda ibaiaren ertzak. Westerhazytarren lurrak eta Grahamdarrenak banatzen zituen esia zeharkatu zuen. Sagarrondo loratu batzuen azpitik pasatu zen, punpa eta iragazkia gordetzeko etxola igaro zuen, eta Grahamdarren igerilekuan agertu zen. Aupa neri, esan zuen Graham Andreak. Hau bai, sorpresa bikaina. Zuri telefonoz deitzen ibili naiz goizo zuan. Zaude, edari bat ekarriko dizut. Orduan ikusi zuen, edozein esploratzailek bezala, bertakoen ohitura eta tradizioa begitzuei diplomaziarekin egin beharko ziela aurre, inoiz helmugara iritsi nahi bazuen. Ez zituen Grahamdarrak nahastatu nahi edo haiekin lotzagabea izan nahi, baina ez zeukanan luzatzeko astirik. Igerilekua luzetara zeharkatu zuen eta haien ondora joan zen, eguzkitan. Minutu batzuk geroago, Connecticuteko lagunez beteta zetozen autobik erreskatatu zuten. Iez egin ahal izan zuen pertsona multzo zaratatzuetatik. Grahamdarren etxearen aurreko aldetik egin zuen alde, eskai arantzadun baten gainetik igaro zen, eta orube huts bat zeharkatu zuen Hammertarren eraino. Hammer Andrea, bere larrosetatik burua altxatuz, igerian egiten ikusi zuen, baina ez zegoen oso seguru norrote zen. Liartarrek egongelako leiho irekien azpitik zipri-zapla pasatzen entzun zuten. Howlandtarrak eta Crosskuptarrak ez zeuden etxean. Howlandtarren etxetik irten zuenean, Dietmar kalea gurutzatu eta bankertarren etxerako bidea hartu zuen. Urruntxo egon arren, jai baten zarata entzuten zuen bertan. Urak ahotsen eta barreen soinua errefraktatzen zuen,
eta airearen erdian eskegitzen zituela zirudien. Bankertarren igerilekua muino batean zegoen, eta eskailera batzuk igo zituen terraza bateraino. Bertan, 30 edo 35 andra gizon edaten ari ziren. Uretan zegoen pertsona bakarra Rusty Tower zen, gomazko koltsoneta baten gainean. Ai, zeinen ederrak eta oparoak ziren Luzinda ibaiko urbazterrak. Gizon eta emakume dirudunak zafiro koloreko uren ondoan biltzen ziren eta jaka zuridun zerbitzariek ginebra gotza ateratzen zieten. Zeruan, De Havilland markako hegazkin bat, entrenatzeko modelo gorri bat, bueltaka eta bueltaka zebilen. Ume batek txinbo batean daukan posaren antzeko zerbait erakutsiz. Nedek maitasun iragankorra sentitu zuen esena horren inguruan. Bildutakoenganako samurtasuna. Ukitu zezaken gauza balitz bezala. Urrunean, trumoia entzun zuen. Enid Bankerrek ikusi bezain laster, txiloka hasi zen. Ah, begira nor dagoen hemen! Hau bai sorpresa maitagarria! Luzindak esan zuenean ezin zinela etorri, hil egingo nintzela pentsatu nuen. Jendearen artetik egin zuen bidea beregana heltzeko, eta musuak ematen bukatu zutenean, Andreak barrara eraman zuen. Baina astiro joan behar izan zuten. 8 edo 10 emakumeri musu ematen eta beste horren beste gizoni eskua ematen geratu baitzen. 11 jaitan ikusia zuen tabernari irribarretsu batek gin tonic bat eman zion, eta barran geratu zen une batean, bere bidaia atzera zezakeen elkarrizketetan ez nahasteko kezkarekin. Jendeak inguratu egingo zuela zirudienean, igerilekura salto egin eta ertzetik gertu joan zen, Rustyren koltsonetarekin topo ez egiteko. Igerilekuaren beste aldean, Tomlinsondarren ondotik igaro zen irribarrean dei batekin, eta lorategiko bideskatik joan zen korrika. Harrik irriek oinak zauritzen zizkioten, baina horixe zen gauza desatzegin bakarra. Festa igerilekuan zen, eta etxera hurbildu hala, ahotsen soinu distiratsua eta urtsua ahuldu egin zen, eta bankertarren sukaldetik zetorren irrati baten zarata entzun zuen. Baten bat, beisbol partida entzuten ari zen. Domeka arratsaldea. Aparkatutako autoen artetik igaro, eta sarrerako bideskaren ertz belartzutik joan zen Alewives kalera. Ez zuen nahi inok errepidean baino jantziarekin ikusterik, baina ez zebilen autorik, eta Libaitarren sarreraino zegoen distantzia laburra egin zuen. Jabetza pribatua, zioen seinale bat, eta The New York Times usteko tutu berde bat zegoen. Etxe handiko ate eta leiho guztiak zabalik zeuden, baina ez zegoen inoren seinalerik. Txakurrik ere etzen zaunkaka entzuten. Etxea inguratu zuen igerilekura joateko, eta ikusi zuen Libaitarrak zuela gutxi joan zirela. Edalontziak eta botilak eta fritu lehorrez betetako platerak zeuden mahai baten gainean, sakonean. Etxola edo estalpe batean, Japoniako kriseiluak zintzilikatzen ziren. Igerilekuan igeri egin ondoren, edalontzi bat hartu eta edari bat atera zuen. 4. edo 5. kopa zen, eta Luzinda ibaiaren ia erdia egina zuen. Nekatuta, garbi sentitu zen, eta une hartan bakarrik egoteaz pozik. Denarekin zegoen pozik.
Ekaitza zekarren. Kumuluen multzoa, hiri hura, altuago eta beltzago zegoen, eta bera han eserita zegoen bitartean, trumoiaren perkusio hotsa entzun zuen berriro. De Havilland entrenamendurako hegazkina, artean zegoen zeruan bueltaka, eta niri iruditu zitzaion, ia pilotua entzun zezakela barreka, pozik arratsaldean. Baina beste trumoi bat entzun zenean, etxeran zabiatu zen. Tren baten txilibituak jo zuen, eta ze ordu ote zen galdetu zion bere buruari. Laurak? Bostak? Probintziako geltokia etorri zitzaion burura. Ordu horretan, zerbitzari bat, esmokina gabardina baten azpian eskutatuta, ipotx bat, egunkarian bildutako lore batzuekin, eta negarrez aritu izandako emakume bat, aldiriko trenaren zain egongo ziren. Bapatean, iluntzen ari zen. Une horretan, badirudi txori kokoloek kantua antolatzen dutela ekaitzaren hurbiltasunaren onarpen soli eta jakintzu moduko batean. Gero, uhaldi baten zarata ahul bat izan zen. Atzean zeukan aritz baten adaburutik, txorrota bat zabaldu izan balitz bezala. Orduan, ur zorrotaren zarata zuaitz handi guztien adaburuetatik etorri zen. Zergatik maite zituen ekaitzak? Zein zen bere zirrararen esanaia atea brastakoan zabaltzen zenean eta euria izea eskaileretan gora zijoanean itxumustuan, zergatik zirudien egokia eta presaskoa etxe zahar bateko leioak zarratzeko atasa simpleak? Zergatik ekaitza izearen lehen nota urtsuek albiste honen, postasunaren, berri alaien soinu berezia zeukaten berarentzat. Gero estanda bat etorri zen, bolboraren usaina, eta euriak kriseilu japoniarrak astindu zituen, Libai Andreak urtebete lehenago erosi zituenak, ala urte bi lehenago izan zen. Libaitarren estalpean geratu zen ekaitza igaro arte. Euriak airea freskatu zuen eta dardaraka zegoen. Euriaren indarrak osto gorri beilegiak kendu zizkion astigar bati, eta belarraren eta uraren gainean sakabanatu zituen. Uda bete-betea zen ezkero, zuaitzak zimelduta egon behar zuen, eta hala ere, tristura bitxia sentitu zuen, udagoienaren seinalearen aurrean. Besoak flexionatu, edalontzia ustu, eta Welchertarren igerilekuran zabiatu zen. Horrek esan nahi zuen, Linlitarren ekitazio pista gurutzatzea, eta harrituta geratu zen belarrez beteta eta salto egiteko eziak desarmatuta aurkitu zituenean. Linlitarrek zaldiak saldu ote zituzten, edo udarako alde egin eta norabait eraman ote zituzten, galdetu zion bere buruari. Linlitarrei eta euren zaldiei buruz gauzaren bat entzun izana gogoratu zuen, baina oroimena etzen argia. Aurrera egin zuen, oinutzik belar bustiaren gainetik, Welchertarrenera. Han, igerilekuak ez zeukan urik. Bere urkatearen hutsark etsipen absurdoa ekarri zion, eta esploradore baten moduan sentitu zen, iturburu oparo baten bila dabilenean eta korronte lehorra aurkitzen duenean. Desengainatuta eta dudatzu zegoen. Oso ohikoa zen udan alde egitea, baina inoket zuen
igerilekua uzten. Argi zegoen, Welchertarrek alde egin zutela. Igerilekuko altzariak plegatuta, pilatuta, eta olana batekin estalita zeuden. Aldatzeko etxolako atea, giltzaz itxita zegoen. Etxeko leiho guztiak zarratuta zeuden, eta aurreko sarrerako bidexkara joan zenean, salgai zioen kartela ikusi zuen, zuhaitz bati hiltzatuta. Noiz entzun zuen azkenengoz, Welchertarrei buruz hitz egiten? Hau da, noiz bota zuten azkenengoz atzera berak eta Lucindak haiekin afaltzeko gonbidapen bat? Bazirudien, zuela astebete edo izan zela. Bere oroimena huts egiten ari zen, ala oroimen hori hainbeste trebatu zuen gertakari gogaikarriak itotzeko, egiaren zentzua ere ondatu egin zuela. Orduan, tenis partida baten soinua entzun zuen urrunean. Horrek postu egin zuen, bere beldur guztiak ezabatu zituen, eta ardurarik gabe begiratu ahal izan zion zeru goibelari eta aire freskoari. Neddy Merrill, konderria igerian gurutzatzen ari zen eguna zen. Egun horixe. Bidearen zatirik zailenari ekin zion. Domeka horretan, arratsaldean paseo bat ematera irten bazina, han ikusteko aukera izango zenukeen. Ia bilutsik, lau errepideko bazterbidean zutunik, gurutzatzeko unearen zain. Galdetu zenezakeen broma gaizto baten biktima ote zen, bere autoa hondatu egin ote zen, edo beste barik soroa ote zen. Oinutsik errepidearen zakar multzoen gainean, garagardolatak, trapuak eta kurpil lehertuak, mota guztietako isekak jasotzeko moduan, errukarria zen. Hasi zenean, bazekien hori ibilbidearen zati bat zela, bere mapetan zegoen. Baina autoek udako argian zeharka-meharka egiten zituzten joan etorrien aurrean, ez zegoela prest konturatu zen. Barre egiten zioten, oihu egiten zioten, garagardo lata bat jaurti zioten, eta ez zuen euki duintasunik edo umorerik egoera hari aurre egiteko. Atzera egin zezakeen, Westerhazy tarrengana joan, han egongo zen Lucinda oraindik eguzkitan. Ez zuen ezer sinatu, ezer zin egin, ez zuen ezertarako hitzik eman, ez eta bere buruari ere. Zergatik, gizakiaren burugo hortasunaren era guztiak zentzura etortzeko joera zeukatela sinesten baitzuen, zergatik zitzaion ezinezkoa atzera egitea? Zergatik tematu zen bere bidaia bukatzean, nahiz eta bere bizitza arriskatu? Zein puntutan bihurtu zen gauza serioa bihurrikeria hau, broma hau, txorakeria hau. Ezin zuen atzera egin, Westerhazytarren igerilekuko ur berdeska, eguneko osagarriak arnastearen sentsazioa, gehiegi edan zutela esaten zuten ahots adizkidetzu eta erlaxatuak ere, ezin zituen argi gogoratu. Ordu betean, apur bat gora bera, egin zuen distantzia kontuan hartuta, ezinezkoa zen itzultzea. Agure zahar batek, autobidetik orduko 25 kilometroko abiaduran zetorrena, errepidearen erdira joaten utzi zion. Belarra zegoen erdibitzailean. Han, iparralderantz zijoa zen autoen isekak aurkitu zituen, baina 10 edo 15 minutu geroago, bidea gurutzatu ahal izan zuen. Handik,
Lancaster herriko kanpoaldean zegoen jolas zentrotik tarte laburra baino ez zeukan, non eskubaloi pistak eta igerileku publikoa zeuden. Uraren eragina ahotsetan, tistiraren eta ziurgabetasunaren ilusioa, berdinak ziren hemen eta Bankertarren etxean, baina hemengo soinuak nabarmenagoak, sakarragoak eta sarkorragoak ziren. Eta jendez betetako esparruan sartu bezain laster, arauekin egin zuen topo. Igerilari guztiek dutxatu egin behar dute igerilekura sartu baino lehen. Igerilari guztiek oinak garbitu behar dituzte. Igerilari guztiek identifikazio plaka eraman behar dute. Dutxatu egin zen. Oinak disoluzio arre eta mingotz batean garbitu zituen, eta ur bazterrerantz joan zen. Kloroaren kiratsa zeukan, eta arraska baten itxura hartu zion. Soroslebik, dorretxo banatan, polizia txilibituak jotzen zituzten, tarte erregularretan antzazenez, eta igerilariak iraintzen zituzten bosgorailoetatik. Nedik, Bankertarren igerilekuko zafiro koloreko ura gogoratu zuen nostalgiaz, eta pentsatu zuen, ilun beltzartan egiten bazuen igerian, kutsatu egin zitekela. Bere arrakasta eta xarma kaltetu, baina bere buruari gogorarazi zion, bera, esploratzailea zela, erromesa, eta ura, urgeldien bihurgune bat besterik ez zela, Luzinda ibaian. Ur kloratuan salto egin zuen, bekokia ilun nazkarekin, eta burua uraren gainean zeukala egin behar izan zuen igerian, talkak ekiditeko, baina hala ere, jendeak tupust egin zuen berarekin, zipristindu egin zuten, eta bultza egin zioten. Sakonera gutxieneko ertzera heldu zenean, soroslebiak zeuskan oiuka. Zu, identifikazio plaka ez daukana, irten uretatik. Irten zuen, baina ezin izan zioten jarraitu, eta eguzkitarako krema eta kloroaren kiratsa zeharkatu zuen, burdin asko ezia igaro eta eskubaloi pistak atzean utzi zituen. Errepidea gurutzatu zuenean, Hallorandarren jabetzako arboladian sartu zen. Ez zituzten zaziak kendu, eta oinez joatea arriskutsua eta zaila izan zen, soropilera eta igerilekua inguratzen zuen pago mostuen eskaira, heldu zen arte. Hallorandarrak lagunak ziren, adineko bikotea, oso aberatsa, eta gozatu egiten zuten komunistak izan zitezkeen susmoarekin. Erreformista gogotzuak ziren, eta ez komunistak, baina subertzioa leporatzen zietenean, hala gertatzen zen batzuetan, bazirudien posa hartzen zutela eta zirrara eragiten ziela. Euren pago eskaia beilegi zegoen, eta zimeldu egin zela pentsatu zuen, Libaitarren astigarra bezala. Kaixo, kaixo! Esan zuen, Hallorandarrei hurbiltzen ari zela abisatzeko, euren intimitatearen inbazioa arintzeko. Hallorandarrak, inoiz azaldu ez zizkioten arrazoiengatik, ez zuten baino jantzerik erabiltzen. Egia esan, ez zen azalpenik behar. Euren biluztasuna, erreformarako zeukaten grina zorrotzaren zantzua zen, eta, gizalegez, Nedik baino jantziak kendu zuen eskailaren irekigunetik igaro baino lehen. Halloran Andrea, emakume sendoa, ile zuri eta aurpegi eztiarekin, The Times egunkaria irakurtzen ari zen. Halloran jauna, pago oztoak uretatik ateratzen ari zen pala batekin. Ez ziruditen harrituta edo haserre, bera ikustean. Euren igerilekua, inguruko zaharrena izango zen. Arlausaz egindako laukizu zen bat, errekasto batek ornitua.
Ez zeukan iragazkirik edo punparik, eta bere urak errekako urre kolore opakoa zeukan. Konderria zeharkatzen ari naiz igerian, esan zuen Nedek. Ara, enekien hori egin zitekenik? Egin zuen oihu Halloran Andreak. Bai, Western Hazydarrenetik nator, esan zuen Nedek. 6 kilometro izango dira apur bat gorabera. Baino jantzia sakonera handieneko ertzean utzi zuen. Sakonera gutxieneko aldera joan zen oinez, eta tarte hori igerian egin zuen. Uretatik irteten ari zela, Halloran Andrea entzun zuen. Asko sentitu dugu zure zoritxarra, Nedi. Nire zoritxarra? Galdetu zuen Nedek. Ez dakiz zer esangura dozun? Bai, etxea saldu zenutela entzun genuen eta zuen umeko itaduak. Ez duk gogoratzen etxea saldu dudanik, esan zuen Nedek. Eta neskatoak han daude? Bai, Halloran Andreak zizpuru egin zuen. Bai. Emakumearen ahotsak airea bete zuen tristura desegoki batekin, eta Nedek zakarra esan zuen. Eskerrik asko, igerialdiagatik. Tira, ondo joan, esan zuen Halloran Andreak. Eskaitik harago, baino jantzia jantzi zuen eta lotu egin zuen. Laxo sentitzen zuen, eta bere buruari galdetu zion arratzalde bakar batean pisu apur bat galduko ote zuen. Hotza zeukan eta nekatuta zegoen, eta Hallorandar biluziek eta euren urarreak nahigabetu egin zuten. Igerialdia gehiegi zen bere indarretarako, baina zelan susmatuko zuen hori, goiz hartan barandatik jaitziz eta eguzkitan eserita Western Hazydarrenean. Bere besoak ezinduta zeuden. Zangoak gomaren moduan zeuzkan, eta min zeukan artikulazioetan. Txarrena zen, hotza zeukala ezurretan, eta inoiz etzela berriro berotuko sentitzen zuela. Ostoak erortzen ari ziren bere inguruan, eta egurraren kearen usaina etorri zitzaion haizean. Norote zebilen egurra erretzen, urtearen sasoi honetan. Edateko gauzaren bat behar zuen. Whiskiak berotu egingo zuen, bizkortu egingo zuen. Bere bidaiaren azken zatian eramango zuen. Konderria igerian zeharkatzea originala eta ausarta zela berriro sentitzen lagunduko zion. Kanala zeharkatzen zuten igerilariek koinaka edaten zuten. Suspergarri bat behar zuen. Hallorandarren etxearen aurreko zelaia gurutzatu, eta bide estu batetik joan zen Helen euren alaba bakarrarentzat eta Eric Sash senarrarentzat etxea egin zuten lekuraino. Sashtarren igerilekua txikia zen, eta Helen eta senarra bertan aurkitu zituen. Oh, Nedi! Esan zuen Helenek. Amaren etxean bazkaldu duzu? Ez, egia esan zuen Nedek. Baina ikusi ditu zure gurasoak. Azalpen hori nahikoa zela iruditu zitzaion. Asko sentitzen dut zuen etxean honela sartu izana, baina ostu egin naiz. Edateko zerbait emango zenidakete? Bai, nahiko nuke, esan zuen Helenek. Baina, Erik operatu zutenetik ez daukagu edateko ezer etxean. Badira 3 urte. Oroimena galtzen ari zen.
Gertakari mingarriak eskutatzeko bere gaitasunak, ahaztarazi zion etxea saldu zuela, bere umeek arazoak zeuzkatela, eta bere laguna gaixorik egon zela? Begiak Eriken aurpegitik sabelera joan ziren, non 3 sutura orban zurbil ikusi zituen, horietatik 30 zentimetro zeuzkaten gutxienez. Ez zegoen zilborrik, eta zer pentsatu zuen Nedik? Zer egingo zuen esku noragabeak, goizaldeko 3 nor bere doainak ikuskatzean, zilborrik gabeko, jaiotzarekin loturarik gabeko tripa batekin? Zer egingo zuen oinordetzaren urraduraarekin? Ziur nago, Bisbangertarrenean emango dizutela edaria, esan zuen Helenek. Festa itzela daukate, hemendik entzun dezakezu, aitu? Helenek burua altxatu zuen, eta errepidearen, zelaien, lorategien, basoen, lurzailen beste aldetik, Nedik berriro entzun zuen uraren gaineko ahotsen soinu distiratzua. Tira, busti egingo naiz, esan zuen. Oraindik ere, bidaiatzeko baliabideak aukeratzeko askatasunik ez eukitzearen sentsazioaz. Zastarren urrotzetara salto egin, eta arnaz estuka, ia itota, igerilekuaren alde batetik bestera joan zen. Luzinda eta biok zuekin egon nahi dugu, benetan, esan zuen, sorbaldaren gainetik, aurpegia, Bisbangertarren etxerantz bueltatuta. Asko sentitzen dugu hainbeste denbora pasatu delako, eta laster deituko dizuegu. Zelai batzuk zeharkatu zituen, Bisbangertarren etxeraino eta bertako parrandaren soinuetaraino. Ohorea izango zen haientzat berari edari bat ematea, pozik egongo ziren edari bat emateko. Bisbangertarrek urtean 4 bider gonbidatzen zituzten afaltzera Luzinda eta bera, 6 aste lehenago abizatuz. Beti esaten zieten ezetz, baina gonbidapenak bidaltzen jarraitzen zuten. Euren gizartearen errealitate zurrun eta antidemokratikoak ulertzeko gogo barik. Jende mota hark, kokteletan hitz egiten zuen gauzen presoari buruz. Afarietan dendei buruzko aholkuak ematen zituzten, eta afaldu ondoren, txiste gordinak kontatzen zizkieten sexu bietako entzulei. Ez ziren Nediren taldekoak. Ez zeuden Luzinda Gabonetako postalak bialtzeko erabiltzen zuen zerrendan ere. Bisbangertarren igerilekuran zabiatu zen arduragabetasun, errukia eta nolabaiteko egonezinezko sentimenduekin. Iluntzen ari zela zirudielako, eta haiek urteko egunik luzenak ziren. Heldu zenean, festa zaratatzua eta handia zen. Optikaria, albaitaria, igesinen agentziako jabea eta dentista gonbidatzen zituen anfitroia zen Grace Biswanger. Ez zegoen inor igerian, eta iluntzeak, igerilekuko uretan islatuta, neguko bristada bat zeukan. Barra bat zegoen, eta harantz joan zen. Grace Biswangerrek ikusi zuenean, beraren gana hurbildu zen, ez modu atseginean. Hala itxaroteko eskubidea eukiarren. Espada, liskarti. Tira, festa honek denetarik dauka, esan zuen ozen.
Eskutuan sartzen diren pertsonak barne. Ezin zion sozialki kalterik egin, ez zegoen zalantzarik, eta Nedi etzen larritu. Eskutuan sartzen den pertsona naizenez, galdetu zuen gizabidetzu. Merezi aldut edari bat? Egin nahi duzuna, esan zuen emakumeak. Badirudi, ez diezula konbidapeneik kasu handirik egiten. Giratu egin zen, eta gonbidatu batzuen gana joan zen, eta Nedi barrara joan zen eta whisky bat eskatu zuen. Zerbitzariak atera egin zion, baina modu sakarrean. Nediren munduan, zerbitzariek gizartearen egoera mantentzen zuten, eta orduka lan egiten zuen tabernari batek bera gutxiesteak, esan nahi zuen gizartearen estimazio apur bat galdu zuela. Edo agian gizonura berria zen, eta ez zekien ezer berari buruz. Orduan, Grace entzun zuen bere atzean. Egun batetik bestera geratu ziren ezer barik. Irabazten dutena baino ez daukate. Eta gizona, domeka batean etorri zen, moskortuta, eta $5,000 usteko eskatu zigun. Emakume hura beti zegoen diruari buruz hitz egiten. Ilarrak aiztoarekin jatea baino txarragoa zen. Salto egin zuen igerilekura, alde batetik bestera igeri egin, eta alde egin zuen. Bere zerrendako hurrengo igerilekua, azken 3. Antzinako bere maitalearena zen, Shirley Adamsena. Biswan gertarren etxean zauritu egin bazuten, hemen sendatu egingo zen. Maitasuna, liskar sexuala egia esan, elixir gorena zen, minak entzekoa, bere pausura adorea, eta bere bihotzera bizitzeko posa berriro ekarriko zuen pilula koloretsua. Afera izan zuten aurreko astean, aurreko hilean, aurreko urtean. Ezin zuen gogoratu. Nedik utzi zuen harremana, bera nagusitu zen, eta bera sartu zen emakumearen igerilekua inguratzen zuen hormako atetik bere buruarenganako konfiantza besterik ez zeukala. Neurri batean, bazirudien bere igerilekua zela. Zeren maitaleak, batez ere legez kanpoko maitaleak, emakumezko ohe lagunaren ondasunez gozatzen baitu, ezkontza sakratuan ez dagoen agintearekin. Emakumea antzegoen, ilea brontze kolorekoa, baina haren figurak, ur argitzu eta zeru kolorekoaren ertzean, ez zion oroitzapen sakonik ekarri. Etzen afera serioa izan, pentsatu zuen, baina emakumeak negar egin zuen berak kontua bukatu zuenean. Emakumeak harrituta zirudien ikusi zuenean, eta Nedik bere buruari galdetu zion artean minduta ote zegoen. Jainkoak gorde dezala, berriro negar egingote zuen. Zergura duzu, galdetu zuen. Konderria igerian zeharkatzen ari naiz. Jainkoarren, helduko zara noiz noiz. Zer getatzen da? Diru bila etorri bazara, esan zuen emakumeak. Ez dizut zentimo bat gehiago ere emango. Edari bat eman diezadakezu. Egin nezake, baina ez dut egingo. Enago bakarrik. Ondo da, banoa. Uretan murgildu eta igerilekuaren luzera egin zuen, baina ertzaren gainetik irteten alegindu zenean, konturatu zen ez zeukala indarrik besoetan eta sorbaldetan, eta eskailerara zipli-zapla joan zen,
eta gora egin zuen. Sorbaldaren gainetik begiratuz, gizon gazte bat ikusi zuen argiz betetako aldagelan. Zelai ilunera heldu zenean, urrelilien edo hilenen usaina hartu zuen. Udagoieneko lurrin tematsua, gaueko airean, gaza bezain sendoa. Gora begiratu zuen eta izarrak agerian zeudela ikusi zuen, baina zergatik ikusten zituen Andromeda, Zefeus eta Kasiopea? Zer gertatu zitzaien uda erdiko konstelazioei? Negarrez hasi zen. Seguruenetik, heldua zenetik negar egiten zuen lehen aldia izango zen, eta benetan, bere bizitzan hain triste, hotz, nekatuta eta turdituta zegoen lehen aldia. Ezin zuen ulertu zerbitzariaren zakartasuna, edo beragana belauniko joan eta prakak malkoekin bustizizkion maitale baten zakartasuna. Luzaroegian egin zuen igeri, luzaroegian egon zen uretan, eta sudurra eta estarria urratuta zeuzkan. Orduantxe behar zuena, edari bat zen, lagun artea, eta arropak garbi eta lehorrak, eta errepidea gurutzatuz zuzenean joan zitekeen arren etxera, Jill Martindarren igerilekura joan zen. Han, bizitzan lehenengoz, salto egin beharrean, eskaileretatik jaitzita sartu zen ur izoztuan, eta agian, gaztetxoa zenean ikasitako beso erdiko besakada itxurabakoak egin zituen. Nekatuta, albo-alboka joan zen Clydetarren etxera, eta haien igerilekoaren luzera zipli-zapla egin zuen, behin eta berriro atseden hartzeko geratuz, eskua ertzean jarrita. Eskailera igo zuen, eta bere buruari galdetu zion etxera heltzeko indarrik zuen ala ez. Nahi zuena egin zuen, konderrian zehar egin zuen igeri, baina hain nahaztuta zegoen akidurarekin, bere arrakastak lausoa baitzirudien. Okertuta, eziko zutoinei oratuta, bere etxeko sarrerako bidean gora joan zen. Lekua ilun zegoen. Hain berandu zen ohean zeudela denak? Westerhazy-tarren etxean geratu ote zen Lucinda afaltzera. Neskatoak amarekin joan ziren, ala beste norabaitera joan ote ziren. Ez zituzten, domeketan egin ohi zuten moduan, gonbidapen guztiak atzera bota eta etxean geratu. Garajeko atea zabaltzen eta barruan ze auto zeuden ikusten ahalegindu zen, baina ateak giltza sarratuta zeuden eta heldulekuak ugerra seriela zeuden eta eskuak zikindu zituen. Etxeran zioala, ekaitz baten indarrak teilatu hodietako bat askatu zuela ikusi zuen. Ate nagusiaren gainean zegoen zintzilik. Guardasol baten agatxo baten moduan, baina goizean konpondu zitekeen. Etxea giltza sarratuta zegoen, eta pentsatu zuen, sukaldari kokolak edo neskame memelak giltza zitsiko zuela dena. Gogoratu zuen arte, aspaldian ez zeukatela, ez neskamerik, ez sukaldaririk. Oihu egin zuen, atea apurtu beharrean jo zuen, sorbaldarekin zabaltzen saiatu zen. Eta orduan, leihoetatik barrura begiratuz, lekua hutsik zegoela ikusi zuen.
Entzun duzu, igerilaria. Egilea, John Cheever. Sarreraren egilea eta itzultzailea, Jasone Larrinaga. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da, Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Wind taldearena. Efektuak Freesoundetik hartuak dira. 3 ubebikoitz.freesound.org. Podcast hau egiten dugu, Saioa Gabikago Geaskoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustora egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!